Datorren uztailaren 18an Durangoko alkateak salaketa jarriko du epaitegian Durango 1927ko martxoaren 21an, apirilean 2an eta 4an jasan zituen bonbardaketen kontra. Salaketa jartzearen erabakia martxoak 31 batzordeak hartu zuen. Salaketa honen helburua bonbardaketen egileak epaitzea, bonbardaketak gizateriaren kontrako krimen bat izan zirelako eta gizateriaren kontrako krimenak ez dutelako preskribatzen. Esan behar dugu, azkeneko 80 urtetan justiziak ez duela ikertu, ez dituela epaitu, ez duela egia argitu, ez duela inolako ahaleginik egin arlo horretan. Geroko 40 urtetan justizia fascista izan zelako eta badakigu danok fascisten kontu izan zela bonbardaketa. Eta hurrengoko 40 urtetan eta justizia komunitate autonomoko eskumena izan denean ere ez da ikertu beste alde batera begiratu delako, nonbait hori ikertzea gizarte zatitzi izango litzatekeelako, eta orduan, egia da, ez direla ikertu. Eta gu pentsatzen dugu, gizateriaren kontrako krimenak ez dutela preskribatzen eta ikertu egin behar dela. Eta Durangok behar duela guzti hori argitzea. Hori dela eta jarriko da kereila, datorren 18an, Durangoko goizeko 11etan egingo da prentsaurre bat udal aretoan, eta deituta zaudete danok bertara etortzeko, eta baita ere gero 12etan egingo da elkarreteratzea, eskurdin izango dana, epaitegira joan aurretik kereila sartzera. Uste dugu oso importantea dela konturatzea, danon parte hartzea behar dela, eta danon behar zaitugula honetan, azken finean, guk eskatzen duguna dalako egia, justizia, ordaina eta berriro halakorik ez gertatzea. Eta hori da helburua, eta pentsatzen dugu Durangar guztien helburua ere gauza bera izan.